Egunon ikusentzule, Lezamako kirol instalazioetatik Atletikek biharkoan Rayo Vallecanoren aurka jokatuko du San Mamesen eta hauxe da azken lan saioa. Genioen bezalaxe, Atletikek partida garrantzitsua izango du biharkoan San Mamesen Rayo Vallecanoren aurka eta Gaizka Garitanoren taldeak, Gaizka Garitanoren gizonek, gaurkoan ekingo diote azken entrenamendu horri biharko partida garrantzitsu horren aurretik, ordutegia. Bueno, arrotza oraindik ere ohitzeko beharra exigitzen duena, izan ere, bihar arratsaldeko edo eguerdiko ordubietan ekingo diote zurigorriek partida garrantzitsu horri eta bueno, asko daukate jokoan izan ere Atletikek denbora da ongi hasi ez bazuen ere, bigarren itzuli zoragarriara ari dira burutzen Gaizka Garitanoren mutilak eta horregatik oraindik ere denbora da bukatu bitartean, hortxe Europa Liguen, eta kaso, nork daki, Champions Leagueko postuetan zailkatzeko aukerekin jarraitzen dute Bilbotarrek. Genioen bezalaxe, Rayo Vallecanoren partida horri aurre egiteari begira, bueno, hainbat utxune izango ditu. Gaizka Garitanok izan ere, lesioen atalean, hortxe azaltzen dira, eskuin egaleko, Bi gizon nabarmen, bi utxune garrantzitsu izango dira. Ander Kapa eta Ibai Gomez min harturik baitaude. Biek ere aste batzuetarako lesioak dituzte. Orkatilean min harturik dago Ibai Gomez eta bere zangoan ere, bere bizeps hortan min hartu du Ander Kapak eta bueno, denbora da bitartean, denbora da bukatu bitarteko tarte hori, bueno, oso komplikatu izango dute. Eta horri gaineratu behar baita ere, hortxe, erdigunean ikusten dugun Mikel San Joseren partaidetza ere, ezingo dela biharkoan eman, izan ere zigortuta dago, txartelen ondorioz. Hortxe, baloia ikusten dugun, Mikel San Josek beraz zigorra izango du biharkoan eta ezingo du, azken partidetan egin duen bezala, erdialde hori nolabait ornitu. Bihar, genioen bezala, ordubietan jokatuko du Atletikek Rayo Vallecanoren aurka, ordutegi arraroa da, oraindik ere eskaude ohituta horrelako orduetara, beraz, biharkoan bokata oraindik ere handixeagoa eramateko gomendio egiten dizuegu, hori izango baita Baskaria, eta baita ere aipatu behar, garrantzitsua izango dela bihar, berandu ez iristea, partidak hasieratik ikusi behar baitira, eta biharkoan ere hasi aurretik garrantzitsua izango baita Daniel Elezkanoren, binakako txapeldun berriaren ohorezko saki hori izango baitugu, aste honetan zehar, elkarrizketa eman du, Atletik zale sutsua baita, eta ikuste dago. Sí, la verdad que son días especiales, días bonitos y bueno, ya dije que más que por mí me hacía ilusión por todos los de alrededor, por todo lo que me han ayudado, sobre todo en los buenos, pero sobre todo en los malos momentos, y la verdad que han sido días muy bonitos. Egia esan oso berezi izango da, eskertu bai taldeari olako aukera bat emoteagaitik, nitzako egia esan ilusio ikaragarria indozten berri beta, eta bai, futbol zaleanaz, baina bereziki atleti zalea. Aita futbolari esan zan, Eibarren jokatu zauen, baina bueno, bera be atleti zalea zan, eta etxien aukera hori bakarrik egon da, eta txikitatik asko jarraitu izin dut futbola eta batez be bereziki atletik ez. Sí, están jugando la verdad que increíble, las cosas están yendo muy bien ahora y nosotros contentos de verles así, ¿no? Bueno, ez dakit, badino txutez, danak asko guztetan jataz, eta enauen bat bakarra esango ez, guztiek asko guztetan jataz, esan nauen moduen, eta bai, azken liburue aritzena irakurri nauen, eta esan oso gustora inoen. Así es, ¿no? Creo que es lo que al final nos hace diferentes también, somos un club único y el mejor del mundo. Bai, esan emozionantea izango da, ez, emozionatu ingo naz, badino txut, nok esango zten niri holango
holango egun bat bizitzeko aukera izango nagoenik, ez? Baina txute amets bat betekot, San Mamesen horrezko sake egitean itxako ohore bat izango da, eta badin txute taldeari eskertu, holako eskaintza eta holako aukera bat emotearren, nitxako oso emozionante izango dalako. Hortxe beraz, Daniel Nele Eskandoren hitzak nolako balentria, binakako txapel hori irabazi ondoren, Beñat Rezusterekin batera. Bueno, genioen bezalaxe, jadanik alako lehenengo begibiztazo bat eman diogu gaurko entrenamendu honi, eta hainbat tendentzia jadanik, baiestatzen dire izan ere, astean zehar, hainbat arazo fizikoren ondorio duda izan dira, bai Inigo Martínez, irudietan ikusten genuen Inigo Martínez, eta baita Oskar de Marcos ere, biak ere, baloiarekin lehen saio honetan, Gaizka Garitanok diseinaturiko saio honetan, biek ere printzipioz normaltasunez ari dira parte hartzen, beraz ez du ematen, biharkoari begira, bere parteidatza jokoan egon daitekeenik, eta baita ere, aipatu, Gaizka Larrazabal ere, lansaio eta koren baten izan dela, aste honetan zehar, gaurkoan ez dugu bertan ikusten, beraz, ez du ematen, Gaizka Garitanoren deialdi horretan, aparte hartuko duenik. Baita ere, Peru Nolaskoain edo Gorka Guruzeta ere ez ditugu ikusten, beraz, bai Larrazabalek, bai Guruzetak eta baita Nolaskoainek ere, gaur arratsaldean Bilbao Atletikek Barakaldoren aurka jokatuko duen partida hortan, bere tokia izango dutenaren aurreikuspena izan genezake, por cierto, partida hori zuzenean Atletikek webguneak eskaini egingo du. Genio bezala, Atletikek ez ditu horren urruti Liga edo Europa Ligerako eta Champions Leagueko postu horiek eta hain zuzen ere biharko partidak, sentsazioak, Liga bukaerari begirako sentsazio horiek baiestatu edo ezestatu egingo ditu izan ere egun 43 punturekin dago talde bilbotarra. Soilik 2 puntutara dago Alabez eta 3 puntutara 46rekin Valentzia, Sevilla 49rekin eta laugarren postua osatzen duen taldea 50 punturekin Getafe izango da, zuzen ere, Getafek mendean hartu zuen Gaizka Garitanoren taldea iragan asteburuan, iragan igandean, eta horrek nolabait Atletikek zeraman ibilbide zoragarria zapustu egin zuen, azken 3 partidetan garaile atera baitzen Gaizka Garitanoren taldea. Genioen bezala, Rayo Vallecano izango da Atletikek jasoko duen aurkaria biharkoan, esan genezake, ez dela berez aririk deserosoena, izan ere Rayo Vallecano, ez dator bolada honean, naiz eta iragan asteburuan Valentzia mendean hartu zuen, baina edonola bizitari bezala, ligako txarrena dela esan genezake, jokatu dituen 15 partidetatik, 11 galdu baititu, beraz, printzipioz, eta konfidantzarik gabe, esan genezake Atletikek, favorito etiketa hori bere gain daukala. Ikusten genuen nola giro ona gaientzen den entrenamendu honetan, orain tokeak egiten ari diren jokalari hauen artean, txaloak ikusten genituen, hortxe baita ere, Gaizka Garitano, hoi bezala, taldetik aparte, bere estrategia doitzen, Gaizka Garitano eta Patxi Ferreira, nolako lan egiten ari diren talde honen gidaritzan, hortxe, geinuak. Dani García, kamarari, eskaintzen ziona. Eta bagenioen, aurrekariak Rayo Vallecanori begira ere, Atletikentzat gozo xamarrak direla, joaneko partidan ez horren beste, izan ere, taldea oso bestelako egoeran zegoela, sailkapenaren zuloan zegoela, berdinketa baino zuen ekarri, Vallecasco zelaitik, eta berdinketa, eta justu, egia esan, lehenengo zatian Pozok Rayo Vallecano aurreratu baitzuen, eta bigarren zatiaren garatzean Muñeinek berdinketa erdietxi baitzuen, gogora ezagun, garai hartan Atletikek, Eduardo Toto Beritzorekin oso bolada txarra zeramala, sailkapenaren atzekaldean zegoela,
eta ondoren Gaizka Garitanaren etorrerarekin, soilik lortu zuela, bueno, lehenengo sailkapenaren erdialde hori harrapatzea, eta ondoren jadanik, bueno, goikalde ere ez du gaipatuko, baina gutxienik, Europarako sarbidea eman dezaketen sailkapen zonalde hori gutxienez adieraztea. Bueno, aste honetan, hortxe entrenamenduak izan dira, jakina, baina beste hainbat kontu ere izan ditu Atletikek tartean euskararentzako horren garrantzizkoa izan den korrika izan da, eta Atletikek euskararekiko konpromesua beti ere adierazi izan duen heinean, bere partaidetza ere izan du, eta horren inguruko bideo ikusiko dugu orain. Mat, 2019, korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Tipitapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazuplika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Zure gure ritmora. Beti bezala, guretzat garrantzitsua da euskara sustatzea eta aprobetxatu behar ditugun aukera guztiak, eta hau da bat, gizartea oso tinko heltzen dio korrikari, lan ederra egiten da egun hauetan eta gu ere beraikin egon nahi dugu. Bai, Euskaraldian ere esan genuen, egunerako gauza bihurtu behar dugula euskara eta horretan ere lan egin behar dugula danok elkarrekin. Egia da, kirolarloan gehiago egin dezakegula eta lan horretan beste puntu bat eman behar diogula gure partetik, baina uste saiatzen garela, zelaian gero eta gehiago entzuten dela euskara, entrenamenduetan baita, eta hori ere postekoa da. Korrika egin dugunak elkarrekin. Hortxe genuen beraz, bi simbolo erabateko atletik alde batetik, eta euskaldun guztiok haragitzen gaituen korrika horixe. Bien bitartean, hementxe entrenamenduan, baloiarekin mugimendu taktikoak, paseak doitzen, Gaizka Garitanoren taldea, eta ipatzen genuen ura, ezta? Biharko partidaren garrantzi hori Atletikek utxune nabarmenak ere badituela, eta bagenioen, eskuinaren banda horretatik, eskuin egal hortatik izango direla Atletikek izango dituen arazo nabarmenetarikoak, izan ere bagenioen Ibai Gomez eta Ander Kaparen utxune horiei, astean zehar egon diren zalantza horiek ere txertatu zeizkiola Oskar de Marcosek izandako arazo fisiko horiek, badakigu Oskar de Marcos, jokalari borrokalaria dela, beti ere bere fisikoan oinarritzen den horietakoa, eta bere partaidetza momentu batetan arriskuan egon zenean, horren zentzua izan zen, hasiera batean Gaizka Larrazabal, arrobiko jokalaria deitzearen hori. Behagenioen, Rayo Vallecanok oroitzapen goxoak ekartzen dizkiola talde bilbotarrari, iraganean emaitza honak lortu ditu eta San Mamesen jokatutako azken bi partidetan emaitza berdina izan da, bat eta utxekoa. Gogora dezagun Rayo Vallecanok azken urteetan bere lehen mailako partaidetza ez duela era segidan egin, 2015ean bat eta huts hartu zuen mendean Atletikek Rayo Vallecano, Adurizek partidako azken txampan sarturiko gol horri begira, eta aurrekoan baita ere 2016ean Iñaki Williamsek lorturiko gola, eskuinkada zoragarriaren ondoren, bat eta hutseko igo zuen markagailura. Eta iraganaz ari garela, Atletikek iragan mardula dauka, 19. mendean bere ibilbidea hasi zuen enean, eta aste honetan baita ere Atletikek iraganean garrantzitsu, iraganean ezinbesteko izan diren jokalari batzuei omenaldia egin die, beraz nostalgiarentzako tartea da, ikus ezagun bideoa.
para mí ha sido un orgullo tremendo. No, eso está bien. Cualquiera que ha jugado en el Athletic es un orgullo. Yo creo que en la época nuestra aspirábamos todos a jugar en el Athletic. Una honra terrible, tienes dentro una satisfacción bárbara de haber jugado y haber luchado y haber ganado campeonatos. Encima, yo he tenido la suerte de que mi padre también jugó en el Athletic y ganó más títulos que yo. Pero el jugar en el Athletic, pues, lo más no se puede pedir. Hortxe genituen Athleticeko historia diren jokalari horien hitzak beti ere esaten den bezala izan zirelako oraindik ere bagara eta iragana garrantzitsua bada, zer esanik ez, iragan horrek orainaldiarekin daukan elkarrizketari dagokionean izan ere egin zen omenaldi hortan jakina lehen mailako taldeak ere parte hartu egin zuen. Eta bien artean, bai aintzinako jokalarien eta gaur egungo jokalarien arteko jai hortan, omenalditxo horretan, irudi politak ikusi genituen. Eta bien bitartean, bertan jarraitzen du entrenamenduak, goiz polita da, lesaman daukagun hause, eguzkia zeruan, eta giro ona zelaian, giro honik gabe, ezin baita, emaitza honik lortu. Jadanik, entrenamendu honen emisioa isten joango gara, gogoratu, Athleticek lehen taldeak bihar jolastuko duela, Rayo Vallecanoren aurka Europa buruan dutela, Europa
Begirada xede daukate Gaizka Garitanoren mutilek eta hortarako bihar 3 puntuak lortzea ezinbesteko izango da. Baita ere iragarri bigarren taldeak Bilbao Athleticek Barakaldoren aurka jokatuko duela eta gaur arratsaldean hortarako parada izango dugula. Bertan Athleticeko webgunean arratsaldeko 6etan Bilbao Athletic eta Barakaldok elkarren aurka jokatuko dute. Beraz, bertan itxiko dugu sorterik onena Athleticen talde guztientzat eta ea Athleticek biharkoan Samamesen 3 puntuak erdietsi ditzake. Eguerdi hontan Lezamatik agur terdi eta hurrengora arte.